Opa! Kaixo! Arratzaldeo, beste aste bete hemen gaude, Badakigu, taldeko dagoela konfinauta, baina poz handia ematen dio, ondo zaudela, eta beste guztia, segi horrelaxe, Zaintzen. Hori da, danon artean, zaindu inbiargia, bale? Eta hau gaindituko den, eta hemendik urte batzuta esango, Jesus Maria, ura pasa gendun katekesi egite genitun hola grabauta, Lazan, gana pasako da, garrantzitzuena ondo egotia, guri pena ematen dio, zue gabe egotia, baina aurrean, bale? Mungalgia bainoa, katekesira, venga! Abestuko die, Ama Virginiai beti bezala. Zuek ere bai, Venga! Ama maite Maria, egiguzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Bueno, beti bezala, hasiko gea, Aitaren, Semearen, Espiritu Santuaren izenean. Amen. Piztuko ditugu, kandelak, badakizue momentua garrantzitsua izaten da, Ze, oroitzen digu, elkartzen nahi gehala, hirutasunian, aitakin, pizten da, igual beste bat ekarri biharko dugu, Aina, ekarriko zu beste kandela bat? Bai. Ze haueiak gastatu iten dira. Ui, ama, guta gure zua. Ana, piztu da, bitu zein darrakin gatozen ga. Listo, Ainoa, piztu da. Hala, zein darrakin gatozen ga. Venga. Bueno, gogoratze zeate, lehengo hastian, zerri buruz hitzaiten egon ginen, gogoratze ze Ainoa, zein aipatu genitun, zian Esteban, martiria, eta San Pablo apostolua. Bi pertsonai garrantzitsuak izan dianak Jesusen ibilbidearen hitza zabaltzeko orduan. Orduan, gaur gogoratzen zeate, nola hasi ginean, eleizan, nondik norakoak, Nola hasi zan, Jesus ikasleakin elkartzen eta Ama Virginiakin. Eta gero, hortik aurrea, ondorioa nola jundan eta gaur egun arte nola Eliza sortu dugun. Orduan gaur ikusiko dugu, gero irakurriko digu Ainoak, nola jundan pixkanaka hori aurrea sortzen. Pablok ze egintzun, ze gelditu ginen, nola azaldu zitzaion bere konbertzioa, bere bihotz berritziarekin gelditu ginen. Baina, karo, geho ze gertatu zen, Pablokin, Orduan, zan farisearra eta Jesus azaldu zitzaion, bizta etorri zitzaion, Ananiasen bidez, baina ja gehiago ez dakigu. Gaur, hoxe ikusiko dugu, Nola sartu zen 13. apostolu hori izan zen San Pablo, eta nola sartu zen apostoluekin, nola ezagutu zituen, orduan, prestatuko gea, Ainoa? Bai. Venga. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, Jaunaren hitza entzun dezadan. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, Jaunaren
Beti, kandela pizten dugu, Jesus gure artean dagoela gogoratzeko. Aber zer dioen Bibiliak. Gero jan eta indarrak berritu zitzaizkion. Sauloren predikua Damaskon. Saulo Damaskoko ikasleekin gelditu zen, zenbait egunez. Gero, sinagogetan predikatzen hasi zen. Jesus, Jainkoaren semea dela hotzeginez. Entzuten zioten guztiak txundituta gelditzen ziren, eta zioten, ez alda bada hau Jerusalenen Jesus delako horri dei egiten diotenak halako amorruz pertsegitzen zituena? Eta ez alda etorri ona hemengoak ere atxilotu eta apezburuaren gana eramateko? Saulo ordea gero eta kementsuago agertzen zen, eta nahasturik uzten zituen. Damaskoko juduak argi frogatzen baitzuten Jesus Mesia zela. Handik denboraldi batera, juduek Saulo hiltzea erabaki zuten, baina Saulok haien asmoen berri izan zuen, eta bera hiltzeko juduek hiriko ateak gau eta egun zaindurik zeuzkaten arren bere ikasleek arresetik behera eraitsi zuten Saulo gauez saski batean. Hor ikusten da. Badakizue, Pablo edo Saulo garai haietan farisearra zen. Gero bihotz berritzea izan zuen Jesusekin, izan zuen harreman horren bitartez Damaskoko bidean, eta erabaki zuen beak bizi izan zuna, bere lagun izan zien nahi kontatzea. Pentsauza zuen, bea farisearra zen, kristauen aurkakoa. Eta beak sentitzezuna zen, beak kontatu bihartzun, beak sentitzezuna. Ze bizi izan zun. Eta imagina, Ainoa, bere lagunak esango zuten, hau txoatu inala. Ez? Juntezia pentsatzen gauza batzuk kontauko zitula kontrakuak, eta derrepente kontatzen zituen Jesusen gauzak. Orduan esaten zen, hau txoatu intzaiko. Eta, karo, hor gero ze gertatu zen, leheno lagunak zianak bere aurka jartzen dira. Orduan erabakitzen dute, hil egingo dutela, baina San Pablo enteratu egiten da. Zateko, hil inberdi date, lagundu inberdia zuen. Eta bere lagunen artean, farisear batzuen artean, sinisten diotena, ja esate dutena, ostra, hau leheno guria zan, guaino horrela pentsatzen du, lagun batzuk sinisten diote, eta lagundu egiten diote, ikusten desean, nola laguntzen dioten, eta saski handi batian sartzen dute, eta lortzen dute Damaskotitik ateatzea. Ze bestela hil egingo zuten, ikusten dute, behaien etzai bezala, hau txoatu da, hau ez da guria, hau guria ez da. Orduan, horrela lortu zuen, Damaskotik irtetea, eta noa jongo zen, jarraitu, Ainoa. Saulo Jerusalenen. Jerusalenera iritsi zenean, Saulo ikasleekin elkartu nahirik zebilen, baina beldur zioten denek. Ez baitzuten sinisten benetako ikasle zenik. Orduan, Bernabek Saulo berekin hartu eta apostolori aurkeztu zien. Eta kontatu zien nola Damaskora bidean Saulok jauna ikusi zuen. Nola jauna mintzatu zitzaion eta nolako ausardiaz hitz egin zuen Damaskon Jesusi buruz. Ordutik, apostoloekin batera, ibili ohi zen Saulo Jerusalenen. Jaunari buruz ausardiaz hitz eginez. Greko hizkuntzako juduekin ere hizketan eta eztabaidan iharduten zuen, baina haiek Saulo hiltzeko asmotan zebiltzan. Zenideek
horretaz jabetzean Zesareara eraman zuten eta handik Tarsora bidale. Bitarte hartan, Eliza bakean bizi zen Judea, Galilea eta Samaria guztian. Jaunarenganako leialtasunean bizi zen, eta finkatuz eta ugalduz zijoan, Espiritu Santuarengandiko adoreari esker. Vale, orduan, Damaskotikan noa juntzan, Jerusalenea. Nun zeuden apostoluak Jerusalenen. Orduan, lortu zen, area jutia, baina nola aurkitu zituen apostoluak Bernabe bitartez. Bernabek ezautze zituen apostoluak. Eta Bernabe kontatu zien Damaskoko bidean gertatutako guztia. Orduan apostoloek esan zuten, aiba, Jesusekin egon zeinan, hori gertatu zen, Damaskoa iritsi zinan, Ananiasek ikusmena berreskuratu zizun, hau Jesusek aukeratua da. Orduan, aukera ematen diote, behaiekin batea egoteko. Eta orduan, horrela lortzen du Paulok behaiekin, Jesusen hitzaren bide hortan behaiekin egotea. Eta egia da, gaur egun arte, San Pablo beti izan dela oso garrantzitsua. Jarraituko dugu, hurrengo kapituluan pixkat ikutuko dugu. Ze San Pablo da ezaguna jendearen apostolu bezala, ez? Etzan gelditu leku baten finkatuta, asko mugitze zen. Orduan, nazioarteko apostolua bezala ere oso ezaguna da, horratikan oso garrantzi handia daka, Vatikanoa joten bali mazeate, San Pedro eta San Pablo dia apostolu garrantzitzenak. Bale? Eta nik usten dut, gaurkoz, pixka gehiago ezautu deula, San Pablo nola hurbildu zen eta beste testigu bat izan dela gu gaur egun Eleiza iritsi arte. Zebea, komunitatean apostoluekin ibili izan, baina gero, bakoitza bere esparrua hartzen juntzan. Orduan otoitza ingo den, Ainhoa? Gaur, oso otoitz garrantzitsua dakau. Kredoa. Itxian, asko otoitz egin behar dezuen, hau da kristauen otoitza, apostoluen otoitza da. Apostoluen kredoa deitzen dio. Hau, otoitza egin zuten Jesusekin, eta da kristagon otoitzetako garrantzitsuenetako bat. Igandero, gure aitakin batea otoitza egiten dugu. Orduan oso garrantzitza, gero eskulanian ere aipatuko zuzeoz, Ainhoa, baina gaurko otoitzaldia kredoa izango da. Hau, eta gero salbea izango dira kurtso honetan ikasiko ditugunak. Ikasi ditugu, baina arte otoitz batzuk, eta bain garrantzitsuenak hau oso garrantzitsua da. Jun ikasten, pixkanaka, fitxa baten jarri dugu horreatikan bereziki. Fitxa honetan jarri dugu, gero emango zaizue fitxa hau. Eta gaur otoitz egin honekin oso garrantzitsua da, bale? Gero Ainhoak hobeto esplikatuko dizuen, bale? Venga. Sinisten dut jangoiko aita ahalguztiduna, zeru lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuaren eginez sortu eta Maria Birjinagatik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aita alguztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa,
santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta beteko bizia. Amen. Eta guain, abestuko deu, hau badakizue, abestia, sinisten dut jauna. Hor daukazue baita ere, fitxa honetan, abestia. Abestu gurekin batera, bale? Sinisten dut jauna, sinisten dut, bihotz barrenean, gorderik zaitut, nahi gabean ere, hauxe zango dizut, sinisten dut jauna, sinisten dut, itxaro dut jauna, itxaro dut, zugan uste dunik, usten ez duzu, postatzekabean ere, dei egingo dizut, itxaro dut jauna, itxaro dut, maite zaitut jauna, maite zaitut, naizen oso osoa, zuri damaizut, zurekin zerura, bizitzera nahi dut, maite zaitut jauna, maite zaitut. Kaixo, arratsaldeon. Aste honetan ere gatoz, eskulantxo bat iteko asmoakin eta beti bezala albuna betetzeko. Asmoakin, asmoakin. Venga, atea, liburu horiek, ella dazkatze, potoluak, artxibador horiek. Así que venga, aurreneko horri horiek, ze gaur astu intzaigu. Bai. Gaur astu intzaigu, baina Baina zuela badakite, dazkatze, astero bezala bete berdala, batzutan jarri beharko zute isa bat edo tatxatu 32. gaia, 32. eta abestian bakarrikan idatzi behar dute, sinisten dut jauna. Hori da. Hori da. Aldaketa hori da kasue, bakarrikan, ezberdina, ez deulako ekarri. Baina bestela guaina esplikatuko izea. Eta gaurko informazioa izango litzake, gaurko topaketako laburpentxo bat izango litzake hau. Gio dator, kredua, Lupek esan duna oso garrantzitsua dana ikasten juteko, pixkanaka. Udara guztiak, eta hurrengo urtean zeigarren hau eta salbia landu behar ditu. Eta batipat ez dela buruz ikasi behar, gauero errezatzen badute, ja gelditu iten dela, gure aita bezala. Ni gomendatzei zuet, gero bain eskulanian oso ondo azalduko du, Ainoa. Gero gomendatuko izugu. Bale.
Eta hemen datorra abestia, gurekin abesteko, bideoan zehar, eta hemen dakizuten bezala gogoratu dago, bete berde zutela hitzak, falta dian hitzak, eta hemen eskulana. Jartzen dula, kredo bat egingo degula, eskulan bezala. Beti eskura eukitzeko, Ainoa? Hori da. Oso garrantzitsua da. Eta eskulan honetako emango dugu bi horri, guk emango dizugu, zuek ez dezute ezer inprimitu behar, bi horri hauek emango ditugu, eta kartulina bat. Orduan egin behar dezuten gauza bakarra da moztu. Moztu kredo alde batetikan, apostoluen bestetikan, hemengo irudi hauek bestetikan, eta ingo dugu, liburuxka bat bezala sortuko dugu. Eta egin behar dezuten aurrenengo lana da, tolestu. Kartulina egin behar dezute erdila bilatu, kartulinen erdila, eta orduan doblatu ezkeo, atetxo bat bezala gelditzen da. Erdira doblatu behar da. Hori da. Hori da. 3 puska eduki behar ditu kartulinak. Eta orduan jarriko ditugu, hemen hasieran jarriko ditugu apostoluen kredoa, eta geho irudi hauek, diala Mendekosten irudiak. Bai, hau da, bitartean arte pixkat ikasiko dugu, Grekorena, el Greco. Eta hau da, Museo del Prado da ona, Mendekosteko agerpena nola izan zen, Espiritu Santuena, apostolua eta Ama Virginean aurrian. Urrengo ostian, Mendekoste eguna, maiatzak, 23an. Hori da. Bale, hasi que behitu, ze irudi erderra bazkatzen. Eta ireki ezkeo, atetxo hau, egongo litzake hemen jainkoari buruzko otoitza, erdian jarriko dugu Jesusi buruzko otoitza, eta hemen Espiritu Santuari dagokion otoitza. Orduan, nik esan nahi niena, kredo osua, dana buruz ikasi gabe pusketetan ikasi. Zatituta dago, 3 zatitan dago, banatuta. Bai. Aurrenengo zatia da jainkoari buruz. Da ulertu, ze esaten du. Sinisten dut, jangoiko aita algustidun zerulurren egilea. Eta orduan jarri dugu, irudi batena jainkoena. Hau dago, Kapella Sistinan dago, irudia. Eta jainkoari buruz hitz egiten du. Eta erdian jongo litzake, zeni buruz hitz egingo du. Kola pixkatekin. Jesusi buruz. Eta jarri dugu, aber irudi hori ezaguna egiten zaien, Lupe. Ikusten de baiet. Zer dauka eskuetan, Jesus horrek? Zer dauka eskuetan? Ardia. Ardia. Eta guzen geha, ardia. Da Jesus da gure hartzaia. Orduan zein da, hartzai onaren irudia. Hori da. Ze politia da, goxo-goxoa, ni pilo gustatzen zait. Goxotasun bat ematen du argazki horrek. Eta orduan moztu ezkeo, eta hemen izango litzake azkenengoan Espiritu Santuaren irudia, eta Espiritu Santuari dagokion otoitza. Zer da, hasiera, erdia, sinisten dut, haren seme bakarra, jangoikoaren seme bakarra. Jesu Kristo gure jauna. Eta geho, jarraitu dana irakurtzen, eta geho, Ainoak esan duna, hemen dago irutasun santua, atxa, semea eta Espiritu Santua. Beti iten deuna, aita, semea eta otoitzik kompletuena. Karo, hori da. Ez que denbora guztian ditugu aita, semea eta Espiritu Santua. Bat diala, irutasun santua. Eta geho bueltan, jarriko dugu, haure ezaguteko dute, nahi iruditzen. Hau da gure maikia. Aurten ez dute goxatu, Gutxi. Guk bai. Gu pilo bat, Guri lagundu digu, grabaketa guztitan. Guri bai. Pilo bat lagundu digu. Parrez azten geanian da. Egia, gure abentura. Ez dakizu, baina kamaratzean abentura asko daude.
Igual eunen baten animatuko Erakutzeko ditugu. WhatsAppian igual, taldeko WhatsAppian, YouTubeen ez, YouTubeen ez, baina WhatsAppeko Tomas taldean falsas. igual bialduko je. Kurtzo amaieran igual, Parre pixkatiteko. parre pixkatiteko, behitu, hauen nola pasatzeguen guri grabatzen. Ez baina erresa, ez baina erresa. Bada, gure ama bergina. Ze politxa. Eta holaxe, bukatuko litzake gaurko eskulana. Jo, hau da... Etxian eukitzeko, Bai, ikasturteko eskulanetako politenetakoa, goxua behintzat, eta Bai. nik uste dut bizitza guztirako eukitzia altxorba dago, da, bai. Altxorba da, bai, nahi Bai. pilo bat gustatu zat, Ainhoa, Oso ondo. Venga, ba, Bueno, ba. ikastea, Eta Hurrengo ikusiko aste arte. gara, agur. Bueno, agur.